Azaroan 16, eguena, eta eguraldi freskoa. Goizien egondan beroan aldien, oin fresko. Igertzen da, orkatzak hili dizela, eta asko dauz janda. Bueno, asko ez. Ikusten da, gitxia dauzela, baina, bueno, hemen bintzat bat badau. Hemen ikusten da, batzuk gondizela, baina dana janda. Dana dauz janda. Bueno, zein batzu ba. Eta askotan, txarrena ez da janda gotie, berrin dute gotie, horra plegal dute berriz. Hau bai edarra. Niretzat, behar badan larran dize bai. Hori ereiteko erabiliko. Holako gustatik eta ez bueno, aprobetan ditxo goko beto. Baina, bueno, horra ondoan be badau, txegitxoren bat, hor be bai. Baina asko duz janda, asko, eta txarrena da, lehen jaten, bueno, janda egoten ezien lekutan be bai. Claro, betiko lekutan egon ezien, ba, dauen lekutara joan behar. Eta hemen be zabali dau, hor be bai, hau ziurrenik izango da, ba, gaurko goizaldeko beroaren ondorioa. Adin garatu izana. Hauze bai. Apure janda da egon arren. Bueno, hemen de apurete janda dauen bat. Eta hortxe nahiko politxe, hori be apure janda, eta hortxe beste bat. Eta hau beharra. Hau be nahiko garatute. Bueno, hauze da gaurko emaitza. Hasieran pentsataren txarrau izango zela. Dana ganorazko garbiketarik eduten da apurotxoek itxitxo izango da, baina hortxe, zeiren gara inguru. Bek, ondo izan.